Grabatzen ari garen unean gaueko 10 eta laurden diren honetan, gaur Elordik eta Arrezustak, Laso eta Arangurenen aurka jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 14. jardunaldiko 4. eta ligaxkako azken norgehiagokaren analisia egingo dugu. Azkenerako Elordi eta Arrezusta izan dira garaile gaurkoan 22 eta 19ko emaitzarekin eta honen bestez playoffetan bi aukera aukera bakarrera edo bi aukeretara jokatuko dute. 22 eta 19 irabazi diete eta favoritoak ziren gainera gaurkoan Elordi eta Arrezusta, naiz eta ez ziren oso nabarmen. Gogoratuko dugu hala ere, lehengo astean, batetik Elordik eta Arrezustak jipoia jaso zutela, Jakak eta Mari Ezkurenak 22 eta 7 irabazi baitzieten Tolosan, eta aldiz, Lasok eta Arangurenek Ezkurdia eta Tolosari 22 eta 10 irabazi zieten, eta horren ondorioz, gaurko norgehiagoka honetara bizirik iritsi dira. Hala ere, bi bikoteek naiz eta tanto kopuru antzekoa egin behar zuten, batetik Elordik eta Arrezustak aski zuten 20 tanto egitearekin, Lasok eta Arangurenek 22 egin beharra zituzten bai edo bai. Horiek horrela norgehiagoka oso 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 maldangora ipini zaie, batez ere hasieran, tanto gehien egin behar zituztenei, hain zuzen ere Laso eta Arangureni, Aranguren oso galtzaile hasi da lehendabiziko tanto horietan, Laso ezin sartu eta Elordi eta Arrezusta benetan egoki hasi dira. Gerora ordea 10 eta 1 aurreratu dira, baina Lasok eta Arangurenek atera duten pilotak erabat aldatu egin du jokoa. Pilota askoz ere bajuagoa zen, behin Arrezustari askoz ere gehiago kostatzen zitzaion kentzea, Elordi ere etzegoen eroso, eta Lasok sekulako etekina atera dio pilota horri eta erakustaldia eman du. Ondorioz 10 eta 8 ipini dira. Gerora ordea 12. tantora gorriak iritsi dira aurretik 12 eta 8, baina partida hasierarekin alderatuta gorrientzako afera asko aldatua zen eta horre barkatu urdinentzako afera asko aldatua zen eta horrek konfiantza eman die. Laso ongi jokatzen astearekin batera Arangurenek ere atzean segurtasuna transmititu du, Elordiri ere pilota asko kendu dizkio eta aipatu nahi nuke bideoaren puntu honetan eta gaurkoan Laso eta Aranguren kalera joan direla baliatuz bikote honek egin duen txapelketa. Naiz eta azkenak geratu diren norgehiagoka askotan borrokatu egin dute eta ikusten ari gara Aitor Arangurenen maila pixkanaka pixkanaka gora joaten ari dela eta jada behar bada ez dagoela txapelketa jokatzen hasi zen lehendabiziko urte horietan bezain urrun gainontzeko atzelarien mailatik eta hori azpimarragarria iruditzen zait. Hauek horrela, gero partida aurrera joan denean, Laso eta Arangurenek jarraitu dute burrukan, Lasok tanto asko amaitzen eta Elordi eta Arrezusta ikusten genituen deseroso, batez ere behin Arrezusta atzetik ezin kenduz, ezin nabarmen dominatuz, eta hori esan dugun bezala pilota zehatz baten ondorioz izan da. Gerora, 18 eta 17 ipini dira aurretik Laso eta Aranguren, hemen Lasok sekulako tanto sorta egin du, hormabiko bat ere erra egin du, publiko artera joan dena bigarren botean, ezkerra irez ere fin ibili da, txokoan uzten oso ongi bizi mugitu du pilota eta Elordi partidaren une askotan oso deser oso eduki du aurrean, maila bitarrak aukera izan duenean bukatu du, tanto batzuk amaitu ditu partida ona jokatu du, baina asko ikeragarri sufritu dute gorriek, eta azkenerako sailkatu badira ere. Gerora ordea, 8. tanto hori eginda, jada Lasok eta Arangurenek ia denak erreskan egin behar zituzten, hasiera horrek asko baldintzatu ditu gorriak, eta 18 eta 17 zioa zela norgehiagokaren fase garrantzitsuenean Lasok sakez falta egin du, eta halako hankas hartzeak erabat galarazita zituzten urdinek, baina Lasok bat egin du eta hortikan aurrera ia tanto guztiak bikote gorriarentzat izan dira. 19 joan dira, tanto bakarra falta zitzaien gorriei 20. horretara iristeko. Hor Rezustak pilota batia errebotean sartu du Aranguren punpairez eramaten saiatu da, baina txapara joan zaio eta hor Elordi eta Rezustaren aurpegiek dena esaten zuten. Lasaitu ikeragarri hartu dute, jada playoffetan ziren,
eta gainontzeko norgehiagokak ez zuen ezer handitarako balio apustu zaleentzat, salbu noski apustu zaleek apustu egin dutenek partida amaiera nola izango zen nahi baitzuten jakin. Honen ondorioz, Elordi eta Rezusta sailkatu dira finalerdietara, txapelketa hasiera ona egin zuten, gerora asko jaitsi zuten euren maila, konfiantzari gabe, partida asko ezin irabazi, azken zati honetan, lehen zati horretan egindakoak gehi beste norgehiagoka batzuk irabazi izanak ekarri die noski, beste aurpegi bat eta azkenerako play-offa jokatuko dituzte ikusiko dugu ea. Norgehiagoka bakarra jokatzen duten eta hori irabazten badute beste aukera bat izango dute. Hauxe izan da binakako txapelketa nagusiko ligaxkari dagokionez esan behar genuen guztia gaurko honetan. Etzi damu aste azkenean ziuraski beste bideo bat izango duzue lehen mailako eta bigarren mailako analisiak eginaz, ligaxka honen analisiak bikotez bikote hartuta eta ostiralean noski Amorebieta-Etxanoko norgehiagoka horren analisia Peñak eta Albizuk Laso eta Aranguren aurka jokatuko dutena. Hauxe beraz, gaurkoz esan beharrekoa, Elordi eta Rezusta playoffetan Laso eta Aranguren txapelketatik kanpo, besterik ez, urrengoan gehiago izango zuen bitartean ongi izan agur.